zer moduz, guaztego prest, oso gutxi. Bota zela gure lehiakideak! Zaiatu egin barra, pasa gure lehiakideak, pasa barra, bete. Pizarro eta Joseba, Zaizkiber eta Gorka, Oier eta Nagore. Egin nahi genuen ondo. Egin nahi genuen ondo. Nagoritu da, zuek ze sensazio? Ez da notatu. Ondo, dana ederto. Meryl Streep ematen genuen. Pizarro eta Josebak. Euskal lanera, bega, guazen barra. Ondo, Eta gainera ja papelak markatuta. Gureak diozu edo? Eurenak. Bale. Gurea oraindik ere definitzeke dago. Gurea definitzeko. Bai. Izan eta Joseba Diez ongietorri batzordeko kideak. Bai, ez da. Eta orain ja ongietorri emoten datozen eztiei. Veteranoen leku hartuta, ondo. Joseba batez arduradun zara. Bai. Joseba, kexarik badau, zeu arduradun. Bai. Momentuz dan ondo. Bai. Ondo. 5. saioa izaro. Ondo. Hasierako helburua zelako, ia zer gertatzen den. 5 asko da. 5, 650 euro. Joseba, zeo zer? Bai. Bueno, hemen kontua dalako dirua bildu. Hori da. Nahi dala. Bidaitxu bat egiteko. Grezia da. Baina oso jarra da hori, Izango ez da, ba? Pelikula bat gustatu. Pelikula bat mirestu. Eta ikusi non egindan. Hori da. Hori da zmue. Pelikula zein den, bueno, mamma mia. Hori da. Zantziteken igual besteren bat, baina hausia hautatu duzu, hori norberak ikusleak ez du aukeratzen, ze pelikula konkistatuko duen bera, ez da? Da zelan dakizuie batek eta bestiek zeuen gustuko edala? Ba, askotan komentatu izan deulako... Hori nabaritu egiten da, ez da, kalean zela hori izan zaio. Kampiñon o lo que sea, gura ditxarrite zunean, ze pelikula ikuste da, ba, mia, bai, no sei, tal. Ta, osoi. Inauteritan egon nahi zain, mozorrotzarete... Naia, bai, oaindikan ez beste, baina... Ez datea oaindikan, ideia, baina... Gero ia andoaingo inauteria ere zela... Bueno, baina Tolosa gutege, agertu da, kauta Tolosa. Zondo, ba, mamma mia! Aurten, segituan dira inauteria? Saiatuko gara, saiatuko. Aurten bai? Bai. Argazkia nahi dugu, Vale. Zer diote ingurukuek? Zeuek miluzen ikusita, izan Joseba... Andoainen? Pixka flipatu da. Parrak. Piskat flipau da zaudetela zuek, edo... Behaiek, Vale. ez zuten espero. Oan Joseba kalean joaten da, bai, barkatu. Orain ez, miluzeko bana ez. Izan eta Joseba, etxien zauzi, ondo dakizien moduen, eta gozo pozik zuek azten ben, Gabon. Berdin, Gabon. Etxe bera, da hor gara. Bukatu dira. Txotxongiloak, listo. Zer moduz bikote? Oso ondo. Ondo, Andoaindarren gandik gertu zuek ere. Bizilagunak hortxe, hemen ere bai, Andoainen bizilagun eta Miluzen ere bai. Bigarren saioa. Leku hartuta behintzat? Bai. Saiatuko gara. Aurrekoan nabaritu ziren, urduritasun batzuk eta oso ohikoa dena, bide Gaur batez. ez dakigu bez, ongietorri batzordetik, Gorkari kafe bat eman diotela. Bai. Bai, agian azelerazio pixka, baina... Ez dugu hartuten, kaferik, inoiz? Inoiz. Zure organismoa hortan... Agian txikitan bi hiru aldiz, baina inoiz. Zure bizitzan, estrainatu egin gara. Ez. Bizio zuen. Bale. Uste nuen txikitan niri, goizteko eguerdiko eta dizitzeko kafea. Ez, baina, esan nahet, 13-14. Kafe? Ez, urte? Ez, 13-14ekin kafea, noiz bait igual probatu dela. 13 urterekin bizpairu aldiz kafe hartu zenuen, Hori da. arrezkero bat ere, orain dituzu 20 urte, Bai. eta gaur eman dizute kafe bat. Josebak edo izarok. Ez, beraien gomendioa izan da, Beraien baina... Ez da hori Izaro eta Josebaren estrategia izango. Gorka hemen erabat drogatu, alteratu. Hoi hasta bizte behaien burun ez nao. Interesgarria, etxeko hori ere, erreparatu, mesedez, Gorkaren erreakzioei. Eta aspaldiko partez, kafein hartu du. Animo! Zorte hon! Eta hirretan agore begira esaten. Zer da, hau? Kasualidadien eugatu zen egunien, hau Begira, gana. hau tokatu. Oierretan agore zen osauzie? Ongi, Ondo, oier nondi zatoz? ni txarri ganaztik. Eta nagore zu? Ni dimetik. Eta nondik nora? Ibaetan militatzen dio batia eta ordu ben... Aha, Eta horrezetu ginen. hortik. Oso ondo, nagore noren ideia, ona tortzie. Ba, gure lagun batena bai, beste Nola? militante batek, esan jozku nigezko kurtsoan etorri zanez, eta... Bai, bera izan da hemen ja. Bai. Eta gomendioa, ezta? Joan berra bukazue. Oier, zer egiten, bestela? Ni ikesten, ingenieritza eta Zein generita? automatika, elektronika eta automatika. Pentsatu egin behar izan du. Euskara soluzitza. Nagore zu? Nik psikologia ikisteot. Eta zen moduz doa? Bueno,
Bueno. Laugarren mailan, beha. Ondo. Ba, maitzen orduen. Eta gustatuko litzazuke gero zure kontsulta propio izatea? Ez. Hori argi dauka da, ez? Segurísimo ez. Zertan nahiko zenuke? Ba, ez dakit, eskuntzan edo gustauko jatan gazteak azlanean. Ze intentsiorekin, oier, miluzeratu zarete, ondo pasatu hau barrutik ikusi dirutxue lortu, zein da asmue? Diru belortzia eta gero non betia fatia eta pixu bepatzea. Donostiko pixu bepatzea. Vale, aurrena pixua ordaindu. Eta eroso baratzen danakin, betia fatia. Baina begiz jotan, orantzkoren bat edo nagore. Ematen den... Dagoenarekin konforme zuen. Bai, bizitzen gabiz momentuen. Pausuz, ian orain iristen garen. Hau pasuek, ongi etorri? Ba, sikiera kopurua bai. Venga, nik esan, Ez, nik ahotsa. Bai, nik mobidu. Hori. Gaur, Miluzeko sakuan gaur? Bai. Venga, Miluzeko sakuan gaur! 30.000 euro! Bai, hobeto edan, ine. Bai. Eskerrak publikoa ere zorrotzet horri den eta laguntzeko prest. Eskerrak. Hauek dira, Antigua Luberriko ikasleak, baina ez, edo zein ikasle, DBH3, DBH4, batxi bat eta biko, Euskara Batzordeko kideak, txabero batzuei, eta eskerrik asko dortzegatik. Euskara Batzordea osatze dute beraiek. Ondo. Maia dau hemen. Zende komprometitua. Eta etorri gira miluzera eta gu bitartean, bai, eskerrik asko dortzegatik eta bar. Oier nagore. Makillajen hasi gara. Bai. Eta ondo atera zaigu bai, hemenez. Ondo, dena dela. Bueno, bai. Hemendik aurrerako guztia ondo aterako da, seguru. Aukeratu proba bat. Imintzioka. Fotokumeak trigoren berbak edo ikusi makusi. Eroglifikoak. Miluzeko eskua zer nahi duzu. Guk ikusi makusi. Ikusi makusi. Izaro eta Joseba, zertan jarriko ditugu? Fotokumea. Sokatiran. Hori da. Zaguaren bila zuzenean. Aizi bereta horkaren beraz. Trigoaren berbak. Ondo. Bertxotan hasita beraz. Txerritatxo. Esan genezake idazki txerritatxo izaki mitologikoa denik? Izan leike, Bueno, Miluzeko mitologiaren parte, bada, ezta? Bai, bada. Zuek ikusi duzuen izbait txerritatxo? Ez? Aha, eta Mari? Ez dare. Horixe. Ha? Eta tartal, bueno, ez dugu segik horta, baina... Mitologia azertzen hasi da, txerritatxo. Hemen txeizak eta oinak. Egozen, mitologia zale... Bazara. Gara batzutan... Joskina. Iraganeko... Kondairetatik. Batek entzen du... Sorgina. Ezkutuko botereak... Eta Akelarreko... Sorgina. Gure arbaso askok... bezala. Nahi dut izanik... Ba, beste bat. Erregina. Dios, luzetxo! Zorgina amaira zenean. Bai. Karo, euskera batzordekuek oso zorrotzari ebertxetan, bai. Bi kalde egin dute, lotzagarria da. Ez dago nazterik. 30. Aitziber eta Gorka, osasunez bestela oso ondo ez da? Bai. Ondo. Kafearen kontuak Gorka, inoiz baino beti. Hori kenduta oso ondo. Ba, ia tribuaren berbetan eskaran gaixotzen. Aitziber Gorka, hauek berbak, denpora. Beherakoa, Aitziber. Kakapirria. Goragalea, Botaura. askura, Azgalea. paperak, Azizurria. arranpa, kalambrea. Burtzoroa. Beherakoa, Gorka, Kakapirria. goragalea. Azizuria. Beherakoa, Kakapirria. goragalea. Botaura. Askura, Azgalea. paperak, Azizurria. arranpa, kalambrea. Burtzoroa. Beherakoa, Kakapirria. goragalea. Azizuria. Beherakoa, Kakapirria. goragalea. Botaura. Askura, Azgalea. paperak, Azizurria. arranpa, kalambrea. Txarranpina. Beherakoa, Gorka, Kakapirria. goragalea. Botagura. Askura, Azgalea. paperak, Azizurria. arranpa, kalambrea. Zaineldua. Baina heldua. No, hasiera trake txamarra, baina gero kafeina maila ere egon kontu denean. Lau sartu gira 40 puntu. Aupa! Tu, ez da broma.
segula hartzen ez bauzu eta batean kafe hartu, eta Bai, gainera telebista eta estimulu asko, ondo zaude gorka. Bai, Ja, momentu ba. bai. Oierretan agore, zuek ere ondo? Azteko gogoz, bai. Zentzumena aktibatuta, begira da, batez ere. Maria Antonieta, Julio Cesar, Cristóbal Colón, Marie Curie, Mozart, Bob Marley, Leonardo da Vinci eta Tina Turner. Oier, demora, Tina Turner, 8. Marie Curie, 6. Julio Cesar, nagore, 2. Bob Marley, 6. Maria Antonieta, 1. Cristóbal Colón, 3. 1. Leonardo da Vinci, 4. Mozart, oier, 5. Tina Turner, 7. Marie Curie, 4. Julio Cesar, 2. Bob Marley, 6. Maria Antonieta, 1. Cristóbal Colón, 3. Leonardo da Vinci, 8. Bai, Mozart, 5. Tina Turner, 7. Marie Curie, 4. Julio Cesar. 2. Hurbil egon gara, azkenien nasketa txiki bat, bakarrarekin geratuko gara, 10 puntu azteko. Hasi zarete puntua biltzen. Hasi zen, Bob Marley, Bob Marley. Bob Marley. Rasten izkera hori, Revolution. Vale. Usain zaite, ondo Oso ondo, dago, oso Euskara ondo. batzordeak onartzen du. Bai. Bestela altxa eskua eta zalantzari bale, orain arte dena ondo, ezta? Ez dugu sekula Euskara batzorderik izan publikoan, horregatik. Hori oso ondo dago, zorrotz, danok zorrotz, Bai, ezta? Erne, Izarota Joseba hartu lekua. Aiti horreta gorka bestaldean, imintzio batoz eta... Lehenbiziko ronda, bixi. Orain bai, demora. Komunak akaiten, Bai, bueno. ipurdia garbitzen, Lasai, komuneko bai. papera, Bai, hori da. telebista, itxasoa, akuariuma, tezera, ez. Ez. Igerilekoa. Trampolina. Zu, erlojua. Ez. Eguzki erlojua. Ez, hotz. Eguzkia. Zehaztu zer dan? Itxasoa, ez da itxe. Euria. Ez. Lakua. Oso urruti gabiz. Bai. Hirugarrena. Jolasten... Zer da? Txindatak. Bueno, Esku jolasak. ez, non gaude? Orkestra. Bueno, Sinfonia. Bera, nortzuk? Musikaria eta... Azulekuen. Musika eskolako irakaslea eta ikaslea. Bai. Eta leku bat Islandian egon gara, ezin iritsi. Agian zehaztu leku bat edo dala. Uartea, hasi gara hortan, aurora borealak. Ezta? Oso urruti, Europa gainean. Ja, bueno. Jose ondo ibili zara, Bai, bai. baina zehaztu barik egon gara. Zer dan? Venga, bat, hogeina puntu, ondo. Igual, Joseba ditzen adierazten Isla Handia. Hori da. Ja, eroglifikoak egiten, Zabiltzie imintzioka zail duten. Ea erraz egiten duen. Aitzi bergorka prest? Bai. Joseba, ondo, orain tristez jarri, ez? Ez. Hartu lekua, hoierretan agore bestaldean, pentsako hor. Demora. Zer da hori? Ondo? Bota? Zer bai? Txakurre. Ez. Porkoskin, nola? Trikube. Bai. Trikuba. Trikua, Bai. ondo? Apa gorka? Irakurri. Kartela. Ez. Irakurri. Pantalla. Telebista. Ez. Hori bai, bota? Bota? Zer? Irakurri, Bai, zer? tabloia, Hirugarrena. Gorko ondo zabiltze. ontziten, Gidaria. Peajea. muga pasatzen, Ez. Non gaude?
Dios. Autobusien? Oi, hartu leku trenien. Hartu lekuen. Txutxu. Bai, Trenean, eta... bidaiaria, txartel, zulatzaile. Bai. Harintxo hau da ganoraz danok, eh? Isilik, mira bi aldeak, bai. zuek proposamena bota, bueno, dela. Bat. Ogeina puntu! Ogierretan agore, hobetuko dugu hau, Hartu lekua mesedez, Izaro eta Joseba, eta veteranoek ere lagundu, bultzazuek ados, proposamenak bota eta bar. Hirugarren erronda, animo, demora. Txalekua, lotan, pijama jarri. Bai. Ondo. Bai. Apa, oier. Burun, Kapela... astronauta. Bai. Non? Ilargian. Bai. Bai. Kaxa. Karta, kaixa, bankua... Karta eman. Ez. Sinatu, zer sinatzen? Zer. Kontratua... Kontratua sinatu. Itzordua. Ez. Itzordua. Agenda. Ez. Zuk. Demora, Sinatu. Famatua sinatzen Sinadura. hor. Bueno. Famatate sinatu. Famatu batek sinatu. Hitz bat, zer da? Fana Oier, ahoa, Jarraitzailea o... Dedikatoria firmatu o... Nork. Liburun. Bai, nork. Idazlea. Idazlea sinatu. Bai. No. Arbitroa zer ikusizu? Ikusi? Ikusi. Oierren nolazan duen. No, gara izarrapatu dut. Beiro, orain oierrek. Bai, barkatu. Nire errua izan da. Bueno, temporia onda eta asmatu zuie. Osa ondo, iruroina puntu! Izan eta Josebe eroglifiko batzuk. Ondo? Bai. Bai, noski baietz. Bai. Gero eta argiz dakot, Greziana batuko nahi lan izuekaz. Bai, eh? Bai. Bueno. Bai. Izan Joseba, iruroko ez. Vale. Ni proposamenak jaso zain nago. Laurok, benetan? Ez dakit. Bai, Vale. irurok, seguro. Bakarri joan nahi baduzu, eh? Ai, Invitatuta zaude. ondo. Plana zer da, bizontzat bakarrik edo kuadrilla? Ez bilontzat. Bilontzat. Bai. Bueno, ja laguntzat. Bueno, laguntzat, bai. Hori da. Ondo, bale, listo. Eroglifikoak. Lehenenkoa, denpora. Ezkontzara berandu iritsi zen... Apaiza. Bai! Ikusten du pa, umen izkeran musuari pa deitzen diogu, izaro, azken silaba ez dugu behar, izabai, apaiza. Osondo. Paiza. Txalo azuri! Bai, No? Ondo? Zao, Euskara Batzordeko txaloak irizira pixka berandu, ari ziren eroglifiko aztertzen oraindik ere. Zuzena oteta? Bai, ados. Bai. Azken bileran adostutakoaren arabera. Azken bileran asambladan. Estatutuak ere betetzen ditu. Ia bigarren eroglifikoan akatsik ez dauen. Izaro Joseba, bigarrena denpora. Emaidazu mesedez. Lexarka da. Aupa! Aupa, Izaro! Cesar. Zeta hori begaitxik aldatzen dugu. Besar eta ka da. Berdin horrek eroglifikoetan da adierazten duelako. Besarka da, bikain. Beta zeta aldatuta abe Cesar beharrean aze besar. Badago, hor zerbait, eh? Aze besar. En puntu, ondo. Aze besar. Galdetu. Ez, galdetu. Badauzu ez, Aze besarrek badu esan nahirik. Ondo, ba, aurrera, venga. Zuek hortara gozo bete. Bai. Aitzi berreta gorka, eroglifikoek zer? Imintziak baino beto. Imintziak baino, beto. Erakutsi, Aitziber. Lehenenkoa denpora. Sarri moztu behar da. Vale, sia... Bai? Sia. Bai? Oso, ondo. Sia, musikaria eta lehenengoen letraka banatuta daukagu. Eta behien osorik dau. Orduen, sia. Zaleak zarete? Sia zaleak? Ba, gustatzen zaigu. No, Oso ondo, niri be bai. Ona. Benetan, Bigarrena denpora. Nongoa zara zu? Vale, zer da, hoi? Zer da? Alergia... Bai? Algeriakoa. Ez. Etxen, alergia, alergiakoa. Bai? Bai? Alergiakoa. Alergiakoa. Bai, alegiakoa. Ale bai.
alegia. Hemen ez dute alegia. Alegiakoa. Nongo alegiakoa. Gertu hau zeu, Gazteriara joan berrega, Alegia onartuko dugu. Auskera. Bueno, venga, en puntu. Tu, ofiziala da, akaroi. Egin dute txistazizta, bai. Beste gurin berbetan egon garralako akaru bakarrik? Akaroak eta graminiak baina oso gutxi. Bale. Bai. Zu katuei? Nik katuek eta akaruek. Bai, hablan sartzara be bai. Kontuz, Etorrita, orain, ontxetor batzu, zuri? Eskerrak platoa txukun dago gaun. Alergiarik, oier nagore? Eroglifikoi, akaso? Momentuz ez, igual. Orain txegu. Ondo. Hau pasuek, lehenengoa denpara. Botilan harrapatu dut. Zer da? Zapaburua. Bai, oso ondo. Zapata, azken zilaba ez, zapa burua. Ondo. Alergiarik bat ere ez, Ondo. Bigarrena, denpora. Azpizuna prestatu zuen. Zer ikusten da? Sol, nota. Ez? Sol es fa. No, igual es. Esto que no lo veo. A ber, azpizuna prestatu zuen? Fatxeak. Zer da? Txeda, txege bara. Txefak. Arrebes. Txefan dau, txefa, eta bidauz, txefak. Hauek ari ziren fatxekin. Este bideo hartu dugu. Bueno, biti bat, berroita bar puntu. Zazpikitxo bat orain ilazki. Ba, no zer. Nork bidali digu zazpikia. Nok? Entzune, batzardeko kideok. Kiki Amonarri ze bidali digu zazpiki bat. Erne. Bilboko kiroldegi bateko aldagelan topatu hemen du Kikek. Bera joan da edo berari helerazita? Hemen dio Kike bera joan ote den, joaten ari da, entrenatzera Bilboraino, Pentsa. Sasoia dauka Kikek, Mendian eta aritu izan gara elkarrekin, da erne. Bueno, kontua da, aldagelara sartu eta oharra konela dio. Aldagela hauek 7 urtetik beherako arrentzat dira. Eta Kike esan du, arrak eta 7 urtetik beherakoak U bat falta. Da hemen minuzeko eskuan bezala, U bat mesedez aurrentzako. Gero A bat sobera gainera, heldua batekin. Kikek ja izerdi nahikoa bota du hor. Bai. Gaurko kirol saioa egin dut. Etxera noa. Kike, besarka da, eskerrik asko. Kike! Honena. Maite zaitugu. Honena, Kike. Eskua! Eba! Aurrera! Minuzeko eskua! Hauenik aurrera matxarretarako deia adarrarekin. Bai, za? Beti. Patio gorduan. Bai, ondo. Esan diate, jolas orduan biltzen zaretela, ez da? Ondo. Oso ondo. Komo ere bai. Bai. Izarota Joseba, guazen bada? Bai goxo, egoten dela eguzkitan, bai horixe. Zein bi kontinente banatzen ditu Bering itsasarteak? Asia eta Europa, Asia eta Ozeania, Amerika eta Ozeania edo Amerika eta Asia? Asia eta Ozeania. Regotea? Amerika eta Asia. Oso ondo. Ba, N izango da lehenengo letra eta bokala? A. Eta aurrera, entzun. Nola du izena, Zuneren, kantu honek? Sunday. Sunday. Oso ondo. Bai. Bokala? Ez, oie, O. Oso ondo. Hauetako ze saio ez du aurkeztu Andoni Aizpuruk? Horrelakoa da bizitza, udazken loreak, bertatik bertara edo bi errepidean. Bai? Bi errepidean. Hau, urkorekin, ezta? Bai? Aitzi bergorka? Horrelakoa da bizitza. Aurkezle nagusia zan, bai. Oier nagore? Bertatik bertara. Bertatik bertara mitiko Andoni zan. Ba, udazken loreak. Ba, bokalik ez. Eta horrera, noski?
Nola du izena, Amaralen kantu bikain honek. Muelle pasamos Gu kuadrillen da molatuten. Kao, izenak. Marta, Sebas, Guille y los demás. Ondo. Ondo, I. Bai, goxo, egoten dela eguzkitan. Beste ronda bat falta. Zein dugu? Bai? Jarraitu. Horrela ba. Bilbotik Donostiara bazoaz Euskotrenen, hauetako ze geltoki duzu gertuen? Bilbotik Donostiara. Bai, Zumaia, Deba, Zarautz edo Orio. Deba. Zein zan galderi, Gertuen. Ez dut ulertzen. Bilbotik Donostiara lehenengo hauetako ze geltokitara barkatu. Vale. Ondo esan dut, batzordeko? Bokala zuek? Bai, goxo, egoten dela eguzkitan. Eskua askatzeko prest. Bai. Inoiz ez du egingo denon gustukoa den eguraldia. Zuzena? Batzordeak ego bai, guk ere bai, oso no? Komo dira zuentzat? Gustukoa entzun dute ez gustukoa, bai, zuzena da. Ongi, hala behar du. Aitziber Gorka, ondo? Bigarren eskua, zauena. Eutxien, denak eragiten dio gizajoari. Jo, zego gorra, Bai. Hauetako ze taldeko kideak bilakatu ditu sorgin adimentsuk. Esian, betizu, itaka, enekantak. Itaka. Errebatea? Esian. Errebatea? Betizu. Bai, zurin ikusten du bai. Telmo ere bai? Telmo bai. Bokala? A. Aitziber Gorka, adi entzun. Krestian, Esaten batzuten hau etxien dakotela, hau diskue. Bai, Aitziber geura manada, Zenbat aldiz entzun diegu Demis Russosi triki hitza? 16. Bai, Gorka? Osando. Gain. Eta bokala? Demis Russos entzute zaudun ikumetan, Bueno, amak jarrita. Gris, Demis Russos, benito lertxundi haulan, eklektikoa. Aitziber Gorka, aurrera. Zein dargazkiko musika instrumentua? Fagota, oboea, boea, klarinetea. Fagota. Ederra instrumentua. Fagota bat, handiagoa, kontrafagota. Erraldoia. Bai, oso handia, bai. Beste Bokala? bokala? Ta ze pisu dako. Segulakoa. Ez. O. O. Ba, beste galdera bat eta beste bat entzuteko. Ba, izena taldarena, eskalariak eskape eskakeitan, tubo eskape. Eskakeitan. Errebatea. Errotea? Eskalariak. Osondo. Solo vivir. Bokala? I. Saiatu, oiar nagore askatzen? Bai edo ez? Azken erronda, Aitziber Gorka. Ze koloretakoa da munduan gehien saltzen den Espainiatakoa? Arroxa, marroia, morea, gorria? Gorria. Gorria. Ondo. Gaizta. Bai, zientifikoki probatuta du gainera, emoten zule blako post bat. Bai? Bai, espanagorriz. Nik ez dutela pintxeten iniz espanagorriz, bai bitu bai? Zu berezko duzu pozata. Bai, Beste bokal bat? Aitziber Gorka. Eta azken aukera dalez, osatu beharko genuke. Ez dago zer galtzeko. Denak eragiten dio gizajoari. Kristalezkoak diren pertsonak dira pusketatan apur... Ui, ez! A ber,
bueno, garaiz oraindik ere, zuzentzeko? Bueno, Venga? bai? Kristalezkoak diren pertsonak 1000 pusketatan apurtzen dira. Bai! Amaitu dari guau. Bai. Hemen, bueno. Momentuan jartu zarete eta. Momentuen, vale. Oierretan agore, komodin bat, ezta? A ver. Bai? Ja ba. Ez altzinen ba oztuko. Nola du izena, Patxi Gallegoren argazkiko pertsonaiak? Jo, tia ona, Xabinator, Xabitron, Zakileitor, Zakiltron. Sabinaitor. Xabinator. Bokala? A. Eta aurrera, entzun? Barkatu, orain, entzun. Zen abeslariren bertsioa egin digu adimentxuk, orain. Adimentxu. Zuhor zaude, dantzan lauzitan, zer debru gara, pasatzen zaigu garen baitan, gogoaren baitan, gogoaren baitan. Zero les nabil. Ondo, Gontzal Mendibil, Anje Dualde, Xavier Saldia, Iñaki Anje Dualde. Gogoaren baitan, Guau. Hor zaude, Babitu hau. Ederra da laukantie. zer deru gara, Edertxo. pasatzen zaigu gogoaren baitan. Bokala? Oier, nogore? I. Eta aurrera, ze egur mota da argazkikoa? Aritza, urritza, pinua edo eukaliptoa? Pinua. Ondo. Disimulatu, Zortea izan bada. Bokala? E. Hostia, hau batez. Ondo. Ez altzinen bauztuko aurrera ingo dugu, ezta? Bai? Bai. Entzun? Balada jebiak elazki, balda, gauza hoberik. Guau. Nola du izena, taldeak, Scorpions, Status Quo, Judas Priest, Europe. Bai? Status quo. Whatever you want. Izara, Joseba? Scorpions. Bai. Bokala? O. Ez altzinen baoztuko. Probatu nahi duzue? Edo? Bai, probatuko dugu. Bai? Mota. Bai? Bai. Ez du lasko eta katarro gutxi hori dago. Urduri. Urduri. Bigarren komoinare, bai? Marka ayudak adidanok, 350 puntu eta 2 punturin. Izaroketak Joseba, 290 eta komodina itzibereketa gorkak, 250 hierretan agore. Izarota Joseba, zein da zuzena? Ondo begiratu panelei, puntu asko jokoan, lehenengo errondan, haien benetako izenak dira. Adele, Beyoncé, Halsey, Pitbull, Zendaya, Eminem, Kesha, Madonna, Elvis, Prince, Shakira. Shakira. Izen osoa, Shakira Isabel Mebarak Ripoll. Adele. Adele Laurie Blue Atkins. Oier nagore, Zendaya. Zendaya Mary Stormer Coleman. Izenak, Izaro Joseba, ideia kartun, Beyoncé. umintzat. Bueno. Beyoncé Giselle, Knowles Carter. Aitzi bergorka, Keisha. Anai bauka, eta iradokizunak. oier nagore. Halsley. Ez, Halsey, bere izena da Ashley. Eta artistikoa, Halsey. Izaro Joseba,
Prince. Prince, Rogers, Nelson. Aitziber, Gorka. Elvis. Elvis Aaron Presley. Azken erantzun zuzena. Komodina. Komodina. Ahí está. Madonna. Luis Zikon. Egon da berreita mar puntu. Osando. Aitziber, Gorka, zeuek erantzuten hasita. Bigarren errondan. Gizakiok bi ditugu. Femurra, falangea, peronea, klavikula, amigdala, epiglotisa, eskapula, koxisa, ventrikulua, giltzurruna, trapezioa. Giltzurruna. Oier, nagore. Eskapula. Eskapula. Sorba da banatan, bai? Bizaro, Joseba. Klavikula. Du. Aitziber eta Gorka. Femurra. Oier, nagore. Ventrikuloa. Bihotzean, bat albo bakoitzean, ondo? Bizaro eta Joseba. Amigdala. Ondo? Aitziber, Gorka. Peronea. Gain. Oier eta nagore azken erantzun zuzena. Trapezioa. Ondo dikote! Egun da berroita mar puntu. Hirugarren erronda, Oier, nagore zeuek hasiko zarete. Euskal Herriko Parke Naturalak dira. Bueno. Pago eta Izki, Bardeak, Aizkorri Aratz, Aiako Herria, Urdaibai, Añanako Gatzaga, Urkiola, Salburua, Bertiz, Korbeia. Oier, Aizkorri nagore. Aratz. Ondo? Izki. Pagoeta. Bera, hause txikiena, 1000 hektarearekin. Oier, nagore. Urkiola. Eta motomendia. Bizaro, Joseba. Bertiz. Zendapena Gorka. jasotzen lehena hau. Urdaibai. Ez da parkea biosfera erreserba baizik. Oier eta nagore. Bardeak. Hau handiena. Komodina. Osatzeko ez da, Bai. Baina bai. Bizirik jarraitzeko da. Bosatzeko aukera, Oier eta nagore. Gorbeia. Bigarren taula, segidan. Ondo! Bai horixe, beste egun da berroita mar. Markagailuak! 280 puntu Bizarok eta Josebak, 280 Aitziberrek eta Gorkak, 280 Oier nagore. Lastima, andoaingo bikote batek, andoainierako bide hartu beharko duta. Aitziber eta Gorka, zer moduz? Ondo. Ondo, pena. Bai ez da? Bai. Bigarren saioa genuen gaur, Bai. hortxe tartean gozo leku hartuta. Bueno, esperientzia berazgarria da. Bai? Poro, beste kafea ere probatu, Gorka, pentsa. Hori izan da, kaso? Ez. Ez. Ze izan da honena, Gorka, miluzetik. Giroa, barrutikan ikustea, ze txetikan oso ez berrina da. Aitziber eta Gorka oso bikote ona izan zen. Eta gainera, ze ondo hartuta, bitaldi, ze kiroutasun, Bai. ze herritartasun. Batzutan egotzen delako herritzen hartin bezpidetxu bete, hemen alkar laguntzen egon zari ez ondo. Harreman honek jarraituko du andoainen, bertan, noski? Noski. Familia luzen, etxetik bada ere bate egin, gaur gurekin. Aitziber eta Gorka, eskerrik Eskerrik asko! asko! Ondoen hor batzuk etxerako bide hartu, besteak hemen direlako, noski? Pena. Bizarro eta Joseba. Penez, baina bueno. Ondo, ondo. Bueno, baina ez da inbeste ere. Bai, baina gu pasage, así que hainbesteko pena ez digu Venga, ematen. nola aztu dituen penak, Salto batean. Ondo, iritsi berriak ere zer diote, Oier nagore? Ba, eskinun espero. Onde? Taula bat aurrena eta bestea, gero eta. Nagore, hemen egon eta aurrera egin, Oso ederto. ondo, orain zerratorren? Sokatira. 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 Bazuertek idei, azalduko diegu? Bai, abestia? bai. Sokatirako badu abesti bat. Kanta bat hau. Nik esango dut soka, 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 eta zuek tira, tira, tira. Keinuz lagunduta, ados? Soka, soka, soka? Soka, soka, soka? Soka tirara goaz. Andoain narrak erantzuten lehenak. Hartu lekua, mesedez.
Denbora. Nork aurkezten du krimenak gure kronika beltza saioa. Paso. Xabier Madariagak, zein euskal probintziatakoa da Irantzu Barela? Gipuzkoa. Bizkaia. Zuriaz gain, zein kolore du Ingalaterrako banderak? Urdina eta gorria. Gorria du. Zein aldizkari sortu du GoSex proiektua? Paso. Paso. Gaztezulok, zein herrialdetako hiriburua da Pekin? Txina. Bueno, ondo. Zein arropa osagarri egiten ditu Julen Atela dantzariak? Kamisetak. Kapelak egiten ditu. Zein da Janus Lester abeslariaren benetako izena? Paso. Jokin Binatxo. Zenbat aldiz zatitu behar da 24, 3 emateko? 8. Ondo. Bertsolari izateaz gain, zen lanbidegatik da ezaguna Miren Amuriza? Idazlea. Bai. Ze izenekin da ezaguna Bulego taldeko abeslaria? Paso. Tom Bulegon. Zein kiroletan aritzegatik da ezaguna Ariane Ochoa? Kirola? Pilota. Surfa. Zein osagai errepikatzen dago gitarteko guztietan? Ogia. Noski? Ondo. Zein lanbide zuen antzinako Greziako Teokritok? Filosofoa. Poeta zen. Zenbat urte bete zituen 2024an elektrizitatea zea maizena? 25. Ondo. Zein jarduera saritzen du bereziki Ricardo Arregi sariak? Paso. Kazetaritza. Zenbat begi daude 6 pertsonetan? 12. Ondo. Ze izen du bizikleta lasterketak egiteko estadioak? Belodroma. Ondo. Zein herri bizkaitarretan dago San Agustin kulturgunea? Paso. Durangon dago. Ze aprobetxatzen da energia eolikoa sortzeko? Airea. Aizea. Aizea. Zein euskal hiriburutan ospatzen da San Saturnino? Iruñean? Aizea. Aizea, bai. Hoi horretan agore, behintzet, sokatire arte, miluzeko proba danak egin da, ze moduz? Ongi. Balantzie lehenengo egunean? Ongi. Ondo. Ia, urrengun edo finaltxuren bat, baina momentuz bikain. Hau batzuek, urrengo arte. Joseba, Izaro, hirugarrenez segidan? Bai? Ondo? Ondo ez da? Oso ondo. Grezian esango lukete, mamma mia. Bai. Bueno, iristen zaretenean, esango Bai, duzue. bai. Edo zuek esango duzue. Guk esango dugu. Guk esango dugu. Zuek esango duzue hori, eta askot gauza gehiago zakuera. Hori da. Gero. Hombre. Erne, mamma mia, gaur jokoan, 21.100 euro! Eta publikoare fina, Ona. Luberritik, Euskara Batzardeko lagunak, kapazuek! Onak! Etxeko deialdia gurekin bat egiteko. Joseba eta Izaro, badakigu kantaten eta dantzan onenak zariela. Bertxotan? Bueno. Bueno, Bai. Joseba, zakue gaur banatu ezkero, bertxo bat egiteko Agian bai, kapaza izango zinake, ederto? Eman pare bat ordu, za? Ez, txikitan asko gustatzen zaien, bai. Batean, Bai, ze genia genekan bertsolaritza asignatura bezala eskolan, eta, pues, igual lau gasaldiko bertso ba, baina iten ditu, aspertzen nintzen nian, bai. Ai, ze ondo. Jarraitze dituzu txapelketak, esate baterako? Denborak atenien edo, oza, ez naiz oso jarraitzaia, baina bali baki dala txapelketa nagusia o lo que sea, eta tal, ikustet, bai. Bale, Joseba Izaro. Dakizuen moduen, Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia dau, eta gero lurraldeka egoten dira, bertsolari txapelketak be, bai. Azkena, Gipuzkoako bizi izan dugu. Galdera egingo dizuet, galdera ondo entzun be bai, esate baterako da, silaba datorkit burura, iparraldeko txapelketa. Tarteka, taldeka egin izan da, bakarka be bai, arabakue be bai. Bale, galdera da. Herrialdeetako bertsolari txapelketaren bat irabazi dute bakarka. Denbora. Onintzen beitak, bai edo ez? Bai, fijo. Miren Artetxe. Aroa Arrizubieta. Alaia Martin. Maialen Arzaiuz. Saio Alkaiza. Estitxu Arozena. Maian Etxoperena. Nerea Ibarzabal. Jon Euria. Oiane Perea. Egiaztatu egingo dugu. Alaia Martin, hortan gero zula.
Bost, akats, daude. Miren Artetxe, agian bai. Probatzea. Miren Miren Artetxe. Salbuita. Mirudak. A ber. Hola. Bai. Zaztiak. Vale, ez. Ordu nagunea. Zazin kendu da. Eta nire Irazabalez. Ez Miren Artetxe. Oida, kendu? Oida. Vale. Orduan. Venga, aldaketak. Joseba Izaro. Nire Ibarzabal igual kendu. Ai, yes. Jo neuria sartu. Bai, link. Bai, ez dut. Bost, jarraitzen. Orduan nahi ekon duzu. Bai, hau ekon duzu. Bai. Vale, eta... Hemen dikendu behitu. Sartu mai eta... Mai. Anne, bai. Txai. Aro agian pasa. Bai. Eta kendu alaia eta... Ez, alaiak Gipuzkoako irabazi hortu. Ah, bale ba. Azkeneko zen, no? Sartze dugu, hau. Aro, bai sartu. Eta Denbora? Joseba eta Izaro. Begiratu zerrendari. Urrezko galdera. Azken bertsolari txapelketa nagusian Euskal Herrikoan, finalean lehiatu ziren biak. Nortzuk diren jakin nahi dugu denbora. Zaiosek irabazi dintzun. Ez? Hai, azkenekoa. Eta... Joseba eta Izaro? Zer? Bueno, Duda asko. duda asko. Alaia Martin. Baiezko eremuan, Joseba Eskuluze eskerrak Izarori. Bai. Bai? Fijo. Bai. Gipuzkoako azkena irabazi berri gaitu, bai. Nere Ibarzabal. Txapeldun Bizkaikoan, bai? Egungo Bizkaiko bertsolari txapelduna da, bai. Bitan irabazi du. Bizkaitarra honintzen beita be, bai? Bai. Txapeldun izan dakoa, Joseba? Txapeldun izan dakoa? Ez daki txapelduna jan, suposatzez baietz agian. Bai? 2018an eta bera izan zen Bizkaiko txapela jantzi zuen lehen emakumea. Osabak jantzi zion txapela gainera, ederra. Miren Artetxe, ez ezko eremuan, zuzena da? Lojan beti ez zuen azkenekoa. 2021an, bigarren geratu zen Xilaba txapelketan. Hortxe gertu, baina irabazerik ez du lortu ez. Jone Uria, ez ezko eremuan, bai? Hau Bizkaiko txapelketan Buruz burukoan askotan. txapeldun orde bitan izan da, bai. Aroa Arrizubieta, bai, zuzena da? 2024ko Arabako txapelketa irabazi zuen da, bai? Gazteen indarra. Maialen Arzaiuz. Baiezko eremuan. Zuzena da? Ez. Maialen, begira, 2014an txapeldun orde izan zen, baina txapelik ez du. Maian etxoperenak ere ez, eta baiezkoa mergan dituen, Saio Alkaiza, Iruindarra 2021an Nafarroako txapeldun, Estitxu Arozena, bitan Nafarroako txapeldun izana, hau, eta Oiane Perea, 4 aldiz izan da Arabako bertsolari txapelketan nagusi, bai. 300 euro, Joseba eta Izaro. Bai. Urrezko galdera, 1000 euro irabazteko aukera. Jarraitu genuen, Euskal Herriko Bai, gaina txapelketa konfunditu nagusia inaiz azkena. eta konfunditu inde, Maialen Arzaiuz Lujambio kinta esan dugu. Hori pentsatzen egon nahi, Joseba, Bai. hasieratik. Maialen bai, Bai. esaten ibili zarelako. Maialen Lujanbiok irabazi behintzat egin zuen Bai. azkena. Arzaiuz bertatik ibili bada holtza gainien. Agian bai. Alaia Martin gogoratzen zu holtza gainien? Nik ez. Duda. 8 finalisten artean.
Joseba eta Izaro, Alaia Martin erantzun zuzena da? 2022ko final hartan aritu zen, bai. Lujan Biorekin batera Arzailuz beharko genuke, eta 1.000 euro. Joseba eta Izaro, erantzun zuzena da, Maialen Arzailuz? Joseba Izaro? Espero guaiet. Ez dakigu. Joseba eta Izaro, txapelik ez gaur, baina denera bederatzireun markatu eta 50 euro irabaziak bai. Eta Miluzen bertxotan jarraitzeko aukera ere bai, Eta zango dute. Ez galdurrengo Miluzen, Joseba bertxotan egingo diguta, Ez zien, zergazko